Euskal Herria korrikan. Eberdion, hor, kanpoko partin zagoezenok, ondino ikusten dut nahi baduzue jarri, badaz aurkixek libre, urreratu hemen eskerreko partetik, eta temperaturi hartuko txue, esku garbitzu, eta barrone sartzeko aukeri dugu zuen. Eberdion dan hori eta lehenengo da behin eskerrik asko, AEK antolatu da benek italdion eta gerturatu zarien dan hoi, giro ederra beba daukegu, orduan goizan momentu eder bat paseta. Horrez gain, eskerrik asko baitxe be, hau laguntzen antolatzen lagundu dozku zuen hoi, batetaratze guraso elkartiai, bertzo eskoliai, Naia Egia Maria Burgoa eta Naroa Onandiai, Zerutxu taldeko Nerea Egaina eta Helenean Zola txistulari xai, Markina Xemengo udalari eta bultza batzordiari. Ekitaldixe hasi aurretik, esan nahi dugu AEKan bultza euskaltegiak, bultza euskara izeneko dinamikie jarri dugule martxan. Aurten be, euskalduntze mugimenduan garratzixe plazaratzeko. Dinamika horrek 3 hildo nagusi daukez. Lehenengo eta behin, Euskal Herriko administrazio nagusixei gutun bat. Helaraziko jakue, datozen urtietan euskalduntze mugimenduk zelako baldintzak izan behartxu jasotan. Bigarrenik, mota guztizetako eraginietiko lan hildo amankodun ere jorratzen behar dugu. Eraginiek aurrera pauso geixa emoteko. Hirugarrenik, bultza euskara egizu ekarpena kanpaina be martxan ipini dugu. Izen be, korrika atzeratziek kalte ekonomiko handixe eragin dozko. Eta aldan neurrixen, herritxarron bultzari be bia dugu. Nahi da bena, AEKan webgunien ekarpenak atalien bere bultzara emoteko aukerie dauten. Azkenik, gaur, kalera urten dugu Euskal Herriko 98 bat plazara, aurten be euskerian lekuku eta euskaltegisen aldeko bultzadie jalin egon daixen. Bai, bale, bueno. Oine ekitaldixaz hasiko ga eta horretarako bertzo eskolako Ariane Solo Luze eta Ziara Larrinaga igoko die, txalo bero bat eurentzat. Euskaldun denok gara euskararen jabe, altxorra udara bilgu eta arro gaude, biztanleri erdia erdalduna lere, taz gara geldituko ezer egin gabe, lan egin beharko da euskararen alde. Piztuta hasi berriketan, guztiok ikasteko garaia da eta euskaltegi indartsuz gauden ez beteta, edonok du aukera eta hartu beta, ate zabalik dago herriko AEK. Etorkizuneko bertsolari emakumei, tamen daukagu Martineko bertso eskolakoek, txalo bero bat merezi dabe.
Oin, aekan mesue irakurriko dau Orkatz Gandiaga, Markina Esmeingo Euskaltegiko kidiek, bai? Aurrera, Orkatz. Haupa, eberdion. Euskaltegiek mende erditik gorako ibilbidea egin dute, eta postasunez, esan behar dugu ondorio emankorrak sortu dituztela. Hala, euskarak hiztun berri asko irabazi ditu azken hamarkadetan. Eta horien artean, hainbat eta hainbat, euskaltegietatik atera dira. Pandemia garaian, despistaturen batek, galdetu izan digu ea zer moduz gauden. Ea urten dena geldiri dugu. Ikastaroak aurrera eraman ezinean, baizera, osasun neurriak errespetaturik, ohiko ikastaroekin jarraitzen dugu. Hori dela eta, nabarmendu nahi dugu, aurten ere euskaltegietan ari diren irakasleen eta ikasleen alegina. Biba zuen. Euskal Herrian, naiz munduko hainbat tokitan, aurten 40.000 gora herritar dabiltza euskaraz komunikatzeko bidea egiten. Hala eta guztiz ere, argi dago oraindik lan handia dugula egiteko. Euskal Herriko herritarren 95% erdaldunak dira, eta beraz, euskaltegi guztiak dira beharrezko jendarte euskalduna amets badu. Euskaltegi sendoak behar ditugu, Euskal Herri osoko herritarrei euskara ikasteko aukera emateko baldintza egoki guztiekin. Horretarako, ezinbestean, EAEko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko administrazioetatik bultzada estrategikoa eman behar zaio arloari. Zuen bultzaden ondorioz, agintari politikoak mugiaraziko ditugu, nola ez. Dena dela, hori ez da nahikoa izango. Euskarak herria behar baitu. Helduen euskalduntzen mugimendua sustatzeko eta euskaltegi bultzada emateko denok egin dezakegu geure ekarpena. Egunero eta aukera dugun guztietan, euskara erabiliz eta prestigiatuz. Jendea euskaltegietara joan dadin animatuz. Matrikulazio kanpainak sustatuz. Euskara bizitzeko nahia plazaratuz. Gaur, horren lekuko, Euskal Herriko 80 txokotan baino gehiagotan elkartu gara. Milaka herritar aldi berean, euskararen lekukoak kalera atera dugu. Bultza euskaltegiak bultza euskara aldarrikatzeko. Eskerrik asko. Bestalde, gaurko eguna ez dugu kasualitatez aukeratu. Izan ere, korrika atzeratu egin behar izan dugu. Korrika atzeratu behar izan ez bagenu, gaur bertan bukatuko zen. Baina, azken urteotan bizi izan dugun eta bizi dugun egoera korapilatzuak ez digu utzi euskararen aldeko ekimenik garrantzitsuena urten egiten. Esan bezala, korrika atzeratu dugu, baina ez dugu bertan behera utzi. Eta gainera, azpimarratu behar dugu, oraindik ere nahitaezkoa dela, duela 40 urte jaio zen ideia ero eta zoragarri hura gauzatzea. Hortaz, aekan burubelarri ari gara lanean datorren urtean 22. korrika egin ahal izateko. 22. korrika inoiz baino beharrezkoagoa izango da, eta zuen guztion bultzada beharko dugu. Ziur gaude babes erraldoia jasoko dugula zuengandik. Beraz, apuntatu data 2022ko martxoaren 31tik apirilaren 10. Bultza euskaltegiak, bultza euskara. Euskaltegira balio din rapean aritzeko itxuran dudan, ez gelditzeko liburuen mugan, nola zugan, eragiteko esperantza dudan, balio dit esateko zenbat maite zaitudan tasatzeko, tete ditudala buruta lepo, udaletxean paperak euskaraz eskatzeko, natzaiota zatzaizkit entenditzeko, aserrez lepo, banago gorotza txiokatzeko, nire modutan baten berri zuk izan orduko, izena emateari ezin egingo uko, heldu albora, ta gure droga, zut proba, euskara hartzen baduzu ez zara da mutuko. Korrik ez zaituko garriketara, baina altxa eskuak tabatu festara, eguko amen gainean dimitiko gara, bultza euskaltegiak eta bultza euskara. Ogorra eguneroko lana,
nahi ditut zure laztanak Bizitakoa erakutsi Matematika modenak irakatsi Aurrera bestela zainak zuri Espazioa bakarrik argari juri Ta ez ahola Unibertsoak sortzen lago maiknik nola Barraketa kodeak, ez gara barrakoteak Jakituregin gaitu gure goseak Idatzi egin ditu dire ideiak Jau, begirako papera roben artean Eskutitznak 2021 Jau, dari, bat korrika, binaka korrika Bueno, nahitxe korriki egon estan edo aurten ez daukagun korrikaik, entzun berri dozuen bertso rap hau, aurtengo abestixe da, bai? Arima Berunez Ordain eta lagunek sortu daben abestixe, euskeriai bultzadi emoten jarraitzeko. Nahi dabenak eskuragarri dauke aek.es webgunien, bale? Bueno, eta abestisekin jarraitzu, zointan ontxandi heldu da, eta ondo ezagutzen dugune Euskal Herrian euskaraz abestuko dugu, Naia Egia, Maria Burgoa eta Naroa Onaindiakin batera. Txalo bero banezkentzat. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noiz bai dezagun, uda hori galedo irabaz. Kardezan arnaz Bada garaia noiz bai dezagun uda hori galedo irabaz. Herrian euskaraz hitz egiterik ez bada bota dezagun demokrazia zeri askara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara.
Bueno, eskerrik asko neskak, plazerra da beti zuek entzutie. Eta, bueno, ekitaldixan amaierara heltzen gaz, eta oin barriro igoko die bertso eskolako Ziara eta Ariane, eta hostien zerutxu dantza taldeko nereak agurre dantzatuko dotzue, beti emoten dozkuzuen laguntzian eskerronez. Ariane eta Ziara nahi osuenien. Aurten korrika pasa behar zen Euskal Herrian barrena, herri guztiak bat egiteko itzelesko ekimena, euskara bultzatzeko eta bera indartzeko aukerarik ederrena, urrengo urtean etorriko da eta emango dugu dena. Urrengo urtean etorriko da, ta emango dugu dena. Zein ekimenek sortu ohi digu, horren besteko irrika, bide ertzean zain egotea, gure petoa jantzita. Aurretik furgoneta, ilusioz beteta, tipitapa ika, urrengo urtean batuko gara, denok batera korrika. Urrengo urtean batuko gara, denok batera korrika. Eskerrik asko Nerea eta Helene. Jun aurretik, atzien daukegun irudisan aipamena egin nahi dugu. Bertan azaltzen din elementu batzuk, adierazi nahi dabena argi da. Bestiak beste, korrikian lekuku eta 22. korriki badatorrela adierazten daben irudisek. Baina gutuna salbape bada, eta horrek, lehen orkatzek esan daben modun, Ricardo Arregik oindala 55 urte Euskaltzaindia bidaliotzen gutunan garrantzixe azpimarratu nahi zen dugu. Gutun hartan, Euskaldunek alfabetatzeko ekimen bat martxan jarri zeixen eskatzen jakuen eta baita eginkizun horretarako batzorde bat osatzeko be. Euskaltzaindiak proposamena onartu eta batzordie eratzie erabakieban. Beraz, Ricardo Arregiren gutuna jo izen da 60ko hamarkadako helduen euskalduntze alfabetatzearen ekimenaren abiapuntutzat.
eta horren lekukue. Aekak behintzet gaur arte ekarri dau, eta aurrerantzien be horrela holan izeten jarraitzuko dau. Bueno, eta oin bai, ekitaldixaz amaitzeko, argazki orokor bat atako dugu, gerturatu zarien okin eta horma irudixaz. Horretarako eskatuko dotzuegu, tente ipini, da buelti emoteko arkuta begire ipiniko ga, edo aulkixaz beraz buelti emon, eta handik ona atako daue txorixek argazkixek.